Kaixo, higidura motekin jarraitzeko, higidura zirkularra aztertuko dugu. Honetan, ikusiko dugu higidura zirkular uniformea eta uniformeki azeleratua. Baina horrekin hasi baino lehenago, burura ekarriko dugu aurreko zinematika gaietan ikusi ditugun higidura zuzen uniformea eta higidura zuzen uniformeki azeleratua. Higidura zuzenek magnitude linealak zituzten, posizio vektorea, abiadura lineala metro segundutan, azelerazioa metro segundu karratutan, baina orain, halako zuzena tole ez egiten badago eta zirkunferentzia bat egiten badago, hemen gertatzen ziren gauzak, hasiko dire gertatzen hemen, eta hartzen badugu hemen hasiera, berriro hona etortzerakoan beste buelta bat eman dezakegu, beste buelta bat, eta perimetro oso bat egingo dugu. Orduan, gogoratu behar dugu, hauek direla, zirkunferentzia batean ukiko ditugun hiru oso garrantzitsuak diren datuak edo ezaugarriak edo buruan maneiatuko ditugun informazioak. Bata izango da erradioa, hau zentroa baldin bada, bata izango da erradioa, zeinen urrun zentrotik zeinen urrun emongo dan higidura, bestea izango da angelua eta bestea egindako arkua. Eta buelta oso bat, gogoratzen baduzue, pi r izango da perimetroa, buelta oso bat. Orduan orain, lerro zuzenean joan beharrean, bueltak emoten ditugunez, beste magnitude batzuk erabili beharko ditugu. Eta zeintzuk dira biek? Magnitude angeluarrak. Orduan, lehen, X eta Y ardatzetan lan egiten bagenuen, eta beti, Xen posizioa, posizio vektore bat erabiltzen bagenuen, orain, zirkunferentziaren zein puntutan gauden jakiteko angelua erabiliko dugu. Hemen baldin badau, angelu zehatz bat dauka, hemen baldin badau, beste angelu bat, hemen baldin badau, beste angelu bat. Orduan, posizio angeluarra erabiliko dugu jakiteko zirkunferentziaren zein puntutan dagoen. Angeluaren arintasunaren, angeluaren aldaketaren arintasuna izango da abiadura angeluarra. Higidura zuzenean bazen posizioaren aldaketaren arintasuna, abiadura lineala, orain abiadura angeluarra bueltak zeinen arin ematen dituen, nola ikusiko dugu? Angelua zeinen arin aldatzen dan ikusita, bai? Orduan, radianetan neurtzen badugu posizioa, radian segundo, zenbat radian egiten dituen segundu bakar batean, izango da abiadura angeluarra. Eta abiadura angeluarrak aldaketak baldin baditu, zeinen arin aldatzen den abiadura angeluarra izango da azelerazio angeluarra. Higidura zuzen uniformeki azeleratuan, abiaduraren aldaketaren arintasuna zen azelerazio lineala. Eta zunetan azelerazio angeluarra izango da abiadura angeluarraren aldaketaren arintasuna. Horregatik da, radian segundo, segundutan. Abiadura lineala, zati denbora. Vale? Hau da, sarrera, horrengo bideoetan, joango gara pizkanaka, pausuz pausu, higidura zuzen uniforme eta higidura zuzen uniformeki azeleratuan erabiltzen genituen ekuazio horiek, nahiko ezagunak izan beharko liratekenak, pasako ditugu higidura zirkularrean nola adierazten diren jakiteko. Así que, aurrera!